porque se ha juntado. No, pues no gusta. ¿Qué días que sigue. Estoy yo de la verga, espada. ¿Te están saludando? ¿Te están saludando?
Eskerrik asko irakasle guztioi zuen parte hartzeagatik. Albertori bereziki noski. Baita ere, guraso elkarteko kide guztiei ematen diguzuen ez soilik gaurko honetan, baizik eta urtean zehar antolatzen diren ekintza guztietan ematen diguzuen babesagaitik. Eta zelare, Euskal Dantza laguntzaileei ere bai, bale, Pili, Loli eta Mari baita ere horren txistulari ona izateagatik. Azte zitzaidan gauzatxo bat, Oier Herboso zorionak.